Pedagogia zientzia arloa da, irakas disiplina, eta eremu profesionala ere bada, eta gure ardura eta gure lana unibertsitatean hiru izaera horiek harremanetan jartzea da. Pedagogiak ikaslei eskaintzen die hezkuntza ekintza osotasun gisa aztertu ahal izateko prestakuntza teorikoa eta praktikoa. Eta begirada diziplinar horretatik, gure hezkuntza sistemak, formalak eta ez formalak, eta prozesuak ikuspegi zabaletik aztertzeko, antolatzeko eta garatzeko printzipioak bereganatzea. Nik pedagogia ikastea erabaki nuen argi neukelako hezkuntza arloan lan egin nahi nuela, baino eneuken argi irakasle izan nahi nuela. Orduan gradu hau ikastea erabaki nuen arlo formala ikutzeaz gain ez formala eta informala ere ikutzen duelako eta bertan lan egitea bultzatzen duelako. El grado en pedagogía da la oportunidad de un crecimiento académico, profesional, personal, en el que conoces la importancia que tiene la educación desde diferentes enfoques y diferentes disciplinas. Pedagogiako graduak gaur egungo lana betetzeko hezkuntza ulertzeko beste modu bat eman ditela esango nuke. Ikuspegi estrategiko bat eskainiz. Proiektu kudeatzerako orduan zereginen kudeaketara mugatu beharrean, hezkuntzan unean uneko aldaketak egiteko trebakuntza eskaini dela esango nuke. Kontutan hartu behar da hezkuntza errealitateak geroz eta anitzagoak eta aldakorragoak direla, eta Euskal Herrian egoera berriei egin behar diegu aurre, ez? Nagusiki ikasgaitasun anitzei eta desberdinei, ezberdinkeri sozial eta ekonomikoei, kultura aniztasunari eta hizkuntza aniztasunari ere bai, eta pedagogok errealitate hauek markatutako testuinguruetan murgildu behar gara, eta nola hobeto hezi jarraitu ikasten, ez? Eta horrek lanbideari erronka berriak ekarri dizkio. Elegiría el grado en pedagogía nuevamente por la metodología por la que aboga la EHU en este grado, donde el grupo es el núcleo y el profesorado te acompaña durante todo el proceso, por las oportunidades de especialización que te ofrece y las ofertas laborales a las que puedes acceder. Pedagogiaz gain bestelako programa batzuk ere badaude, esate baterako SIKUek, Erasmusek edo garapenerako kooperazioak aukera ematen digute beste testuinguru batzuetan egiten ari direna ikusi, handik ideia berri eta freskoak ekarri, eta hori guztia oso baliagarria izan ohi da, nolabait gu profesionalki garatzen eta ikasten jarraitzeko. Gure fakultateak espezializatzeko 2 master eskaintzen ditu. Alde batetik, bigarren hezkuntzako masterra, honek hezkuntza formalerako sarbide ematen digu, eta bestetik hezkuntza ikerketa masterra daukagu. Master honi esker, hezkuntzan berritu eta ikertzeko gaitasunak eskuratzen ditugu. Praktikuma bereziki garrantzitsua da pedagogia graduan, izan ere praktikumari esker graduan ikasitakoa eta eskuratutako gaitasunak testuinguru praktiko batera eramateko aukera izaten dugu. Lehen praktikaldia Gipuzkoako arreta terapeutiko hezigarrirako zentroa ninun, eta bertan bertako ikasleai egunekotasunean laguntza izan zen ere lana, eta gehiena eman zina praktikaldi horrek da ikasle perfil ezberdinai nola erantzun jakitea. Las prácticas las he realizado en un colegio público y en un gabinete psicopedagógico. En este último he abarcado diferentes ámbitos como la atención temprana, la orientación académica, la docencia en la formación profesional superior y además he realizado revisiones de materiales psicopedagógicos. Bigarren praktikaldia Lesmes Fundazioan ninun, laneratze eta formakuntza sailean zehazki, eta bertan nire lana zen perfil ezberdinai, etorkinai edo lan munduako salto eman ez dugun jende helduai, abilezia sozialak eskaintzia modu pedagogiko batetik, lana errazteko. Oraintxe bertan Soraluzeko udaletxean nago lanean hezkuntza teknikari moduan.
Nire aportazioa gizarteari esango nuke hezkuntzarekin erlazionatutako proiektuak kudeatzea, koordinatzea eta aurrera eramatea izango litzakena. Innovamathen egiten den lan, Innovamat matematikako enpresa bat da, eta nire lana azken finen datza, ni ikastetxe ezberdinetan juten naiz, irakasle ezberdinekin egoten naiz, eta hauei matematiken didaktikan inguruko formakuntza ikez arduratzen naiz. Azken finen gero guzti hau geleta trasladatu ahal izateko, eta ikaslek matematika ikasteko modu sakon baten eta modu ulerkor baten. Azkenik, aipagarria da, lanbidek erraztutako datuen arabera, ikasle horien 93,8%ak enplegu bideratua lortzen duela behin ikasketak amaitzen dituenean.